Ziklogenesi leherkor deitzen diogu borraska bat asko eta oso azkar areagotzen duen mekanismoari. Borraska mota hori oso azkar mugitzen da eta oso denbora laburrean iristen da bere intentsitaterik handienera. Erdian duen presioa gure latitudeetan 19 eta 20 milibar artean jaitsi behar da 24 ordutan. Urtero sortzen dira batez ere neguko hilabeteetan, baina borraska horietako gehienak ez dira guregana iristen, latitude handiagotan ibiltzen dira. Haize gogorra eta olatu handiak sortzen ditu, baita eurite ugaria ere. Bere ibilbidearen arabera, arrisku handia izan daiteke herritarrentzat. 2009ko urtarrilean, Klaus izenarekin bataiatutako zikloiak 14 metroko olatuak sortu zituen Matxitxakoko buian, eta urtebete beranduago, Xintiak Euskalmeten sareko haize boladarik handiena eman zuen, 228 km orduko Urduñako gainean.